Bueno, bi honekin saiatuko naiz azaltzen zeran erabili behar den ordezketa metoda. Nomenoko kasu sistema bat, bi ez ezaguneko bi ekuazioko sistema, ekuazio lineala dira, dena lehenengo mailakoa direlako. Eta metodo honetan egiten duguna da, aukeratu behar dugu, ez ezagunetatik, zein bakandu eta zein ekuazioetan bakandu. Hau da, aldu gara baki x lehenengo ekuazioan bakantzea, y lehenengo ekuazioan bakantzea, x bigarren ekuazioan bakantzea, edo y bigarren ekuazioan bakantzea. Berdin da zein. Horzatxik, azten gara beti, errezen bakantzen danarekin, kasunetan, x-arekin. Vale? Bakantzen dugu, hau da, minus irui bestalde gadoa, edo alde bietan gehi iru egiten badugu, geratzen da, x-a, ameti desagertzen da, minus bos gehi irui, eta nik beti gomendatzen dut hauze, 4 batean sartzea, zegero ona etorri behar izango gara, i ezagutzen dugunean zenbadan kalkulatzeko x-a. Orain, ordezketa metoda denez, egiten duguna da, zelan, bigarren ekuaziotik askatu dugun, bakandu dugun, x-e ez ezaguna, ba, joko dugu lehenengo ekuaziora, beste ekuaziora, eta x-aren ordez, x-a ordeztuko dugu bere balioaz. Hau da, x-a kendu ametik, bai, parentesi bat ipini, eta parentesi barruan ipini, x-aren balioa, hau da, minus bos gehi irui. Horrendako, iru bider minus bos gehi irui, gehi bi berdin amazortzi. Orain, bidergaketa egiten da, iru bider minus bos minus amabost, iru bider irui, behatzi i, gehi bi i berdin amazortzi. Iak batu, eta alde bietan gehi amabost egin, edo, zuek esaten duzu moduan, minus amabost hau bestaldera pasa gehitzen. Eta geratzen dira, behatzi gehi bi amaika i, eta gero amazortzi gehi amabost. Amazortzi gehi amabost, hogeta mairu da, beraz, amaika i berdin hogeta mairu, torein, amen, alde biak zati amaika egiten da. Beraz, i berdin hogeta mairu zati amaika, iru. Behin ezagutzen dugunean zenbada ni, hau ere kuadro batean sartzen dugu, eramaten dugu bere balioa lehen x-a askatu dugun lekura. Eta don, iren ordez, iaren ordez, iru ipiniko dugu, eta geratzen da, minus bost gehi iru bider iru, hau da, minus bost gehi bederatzi, lau. X-aren balioa lau emon da. Horaz, soluzioa da, x berdin lau, i berdin iru.